Guretzat gure herriak oso argi utzi duena izan du da gauza guztien gainetik, ez duela nahi inondik inorarez PP eta Voseko gobernu bat Espainiar estatuan. Eta beraz, guk gure herriari emaniko hitza beteko dugu. Guk kanpaina osoan zehar esan dugu gure esku baldin badago inklinatuko dugula balantza antifaszismora, burujabetzara eta ezkerrera. Eta guk gure herria entzun dugu. Pozik entzun dugu gainera. Zen eta besteak beste gu indartu egin gaitu. Baina guk oso argi daukagu lehentasunez zer eskatu digun. Eta horretan ez dugu alderdikeriz eginiko osnarketa bat egiten. Eskatu digu gure utilidadea besteak beste hor dagoela eta horretan jarri behar dugula. Ez bakarrik horretan. Garbi dago, defendatuko dugula eskubide nazionalak, eskubide sozialak, eta bar. Baina lehentasunez, gure esku baldin badago eskubiak eta eskuin motorrak ez du gobernatuko Espainiar estatuan. Eta beraz, eta honekin bukatzen dut, gurean ez dago espekulaziorik eta ez dago ekidistantziarik. Aukera baldin badago, guk aukera lehioaren aldeko apustu egingo dugu, eta aukera baldin badago eta uste du badagoela, blokea reakzionarioa, aldenduko dugu boteretik Espainiar estatuan Euskal Herrian egiten dugun bezala beti.